Kaixo, ariketa honetan daukagu kotxe bat, ematen digute bere hasierako abiadura 10 km ordukoa dela, hau gero metro segundukotan jarri beharko dugu, eta esaten digute hasierako posizioa dela 20 metro. Horrek esan nahi du nolabait, hemen badagoela erreferentzi puntu bat, ikusle bat, nahi baduzue, dagoela hemen hau litzateke 0 eta kotxearen posizioa hemen litzateke 20. Abiadura ematen digute, hasierako posizioa eta eskatzen digutena da ekuazioa. Orduan, lehendabiziko gauza da identifikatzea ze egidura mota den. Egidura izango da egidura zuzen uniformeki azeleratua. Esaten digute era berean azelerazio konstantez ari dela eta dela 3 metro segundu karratukoa. Beraz, abiadura izango litzateke vektore hau, bere balioa 2,7 metro segundukoa, hau bilakaera faktoreak erabiliz horrela lortzen dugu balioa, eta esaten digute azeleratzen ari dela, eta azelerazioa dela 3 metro segundu karratukoa. Azeleratzen ari denez, olako zerbait litzateke. Abiaduraren eta azelerazioaren norantza, eta norabidea, noski, berdinak izango dira. Egidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioa hau da. Nun ezagutzen dugu x0 eman digutelako, hasierako abiadura eman digute, ekuazioa bilatzen ari garen este utziko dugu t bezala, bat biren azelerazioa eman digute 3 eta t. Orduan, ekuazio bezala geldituko zaigu x t funtziopean. X berdin 20 metro gehi 2,7 metro segunduko bider denbora gehi bat biren bider A, metro segundu karratukotan, bider T karratu. Beste modu batean, idazten baldin badegu, izango genuke nazioarteko sistemaren unitateetan adierazita dana, ekuazio bezala hau idatziko genuke. Hemen jarriko genuke, nahi duzue, nazioarteko sistemaren unitateen ari garela, hemen T denbora segundutan, eta X dela posizioa, izango litzateke metrotan. Gero, galdetzen digute, zen izango den abiadura eta posizioa T berdin 10 denean. T berdin 10 hemen ordezkatzen badegu, lortuko dugu ze posiziotan dagoen. Beraz, denbora 10 segundu denean jakiteko ze posizioan dagoen, ordezkatzen dugu ekuazio honetan, esan dugu nazioarteko sistemaren unitateetan adieraziko genuke denbora, beraz 10 segundu, hemen ordezkatuta, emaitza izango da nazioarteko sistemaren unitatean 32,7 metro. Denbora berdin 10 segundu direnean. Galdetzen digute era berean zein izango den bere abiadura momentu horretan. Abiadurarentzat daukagun egidura zuzen uniformeki azeleratuaren kasuan, V berdin V0 gehi azelerazioa bider delta T. Hemen V0 ezagutzen dugu, azelerazioa ezagutzen dugu, eta delta T hau litzateke T ken T0, nun T0 0 litzateken, beraz, bukaerako abiadura kalkula dezakegu. Ordezkatzen dugu 2,7 metro segunduko abiadura, hasierako abiadura, gehi azelerazioa 3 metro segundu karratukoa, bider dagokion denbora dela 10 segundu, eta hemendik abiadura 32,7 metro segundukoa da. Abiadura honetan doanean, nahi dutena da 10 metrotan frenatu. Delta X litzateke 1 metro eta ematen digute hasierako abiadura eta bukaerako abiadura eta kalkulatu behar dugu azelerazioa. Orduan, oso erabilgarria da hurrengo formula. Azelerazioa kanporatzen baldin badegu daukagu bukaerako abiadura berbi, ken hasierako berbi, zati, bi bider egindako distantzia ordezkatzen ditugu datu guztiak, eta emaitza da -5,37 metro segundu karratuko azelerazioa duela. Minus hau erabat logikoa da frenatzen ari delako. Beraz, hau litzateke dana. Edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Eta beste bat arte.